Aroztegiko auzipetuei elkartasuna adierazteko otsailaren bateko manifestazioan parte hartzeko deia egin dute. 100 kolektibo, elkarte eta alderdi politiko baino gehiagok bat egin dute otsailaren 1 Iruñan egingo den manifestazioarekin. Hau arratsaldeko 4 irtengo da epaitegietatik. 7 inputatuek 20 urteko kartzela zigorra eta 56.000 euroko isuna ordaindu behar dute. Ustez, Lekarozen luxuzko hotel bat eta golf zelai bat eraikitzean geldiarazteagatik. Munduko bertze zenbait txokoetan bezala, Euskal Herrian ere lurra garrasika ari zaigu. Oihuka ari zaigu defendatzeko eskatzen, erasoak galditzeko babesa eske. Bizitza arriskuan dagoela 11 modutan adieraziz. Lurralde honek zaintzen gaituen bezala, guk ere badugu lurralde hau zaintzeko ardura. Beraz, erantzukizunez jokatzeko tenorea da. Lekarozko herrian gertatu dena, eta gertatzen ari dena, Euskal Herriko zenbait herritan gertatzen ari denaren bertza adibide bat da. Zenbait modutan, Aturritik Ebrora errepikatzen ari den realitatea da Aroztegiko proiektuaren bizi duguna. Izan Nafarroan, Gipuzkoan, Lapurdin, Xiberoan, Bizkaian edo Araban, arnasten dugun airea eta edaten dugun ura kutsaturik daude. Gure herri lurrak, baserriak eta oianak xehatu nahi dituzten proiektuak inposatzen ari zaizkigu. Espekulazioa eta diru gosea oinarri dutela, belaunaldiz belaunaldi denenak eta denendako izan diren balabideak kontatu nahi dituzte jauntxokar batzuek aberasteko. Herritar langileak prekaritatera kondenatzen gaituzten bitartean. Joera honekin, ohartu behar gara, gure ingurarekin batera, gure kultura eta hizkuntzak ematen digun mundu ikuskera ere desager daitekela. Auzolana, herri batzarra, lurraren jabetza publikoa eta bizitza, erdigunan jartzen dituzten gorputzak eta herriak, traba egiten baitiete menpe nahi gaituzten kapitalismo cis-heteropatriarkal eta kolonialari. Baita, sistema hau oinarritza duten Espainiar eta Frantziar estatu zapaltzailei ere. Bizitza sostengatzeko ezinbertzekoa ditugun balabideak eta bizimoduak defendatzeagatik zigortu eta kriminalizatu nahi gaituzte. Hontakoan, Aroztegiko kanpaldian parte hartzeagatik 7 lagun kartzelara bidali eta ekonomikoki ito nahi badituzte ere, badakigu zigor honek herri oso baten bizirauteko gogoa eta burujabe izateko borondatea zigortzea duela benetako helburu. Errepresioaren bertza adibideat baino ez da. Guztira, 20 urteko kartzela eta 56.000 euro eskatu dizkiete. Eta gainera, enpresak Espainiako eta Nafarroko gobernuari 43 milioi euroko kalte ordaina eskatu nahi die. Argi dago, epaiketa honek ez dukela baztan bakarrik jarriko jopuntuan, Euskal Herri osoa baizik. Honen aintzinean, herri gisa ozen eta modu bateratuan erantzuteko beharra ikusten dugu. Eraso hauen guztien aintzinean, argi errateko, hemen lurra eta bizitza defendatu nahi duen herri bat dagoela. Ozen errepikatuko dugu herri hau ez dagoela salgai, eta mendez mende egin dugun gisan, bortxaz guztiona dena bere ganatzera etortzen badira, aintzinean edukiko gaituztela eskubidez dagokiona defendatzen. Guzti honengatik, Euskal Herritar zein gure herria bizirik mantentzaren alde egin nahi duten aliatu guztiak deitu nahi ditugu gurekin batera otsailaren 1 Iruñan. Nafarroko epaitegietatik arratsaldeko 4etan aterako den manifestazio nazionalean parte hartzera. Gaur, manifestazio nazional honen deialdiarekin bat egin duten zenbait eragileen ordezkariak gurekin ditugu. Hemen bakar batzuk daude, baina orotarat 139 eragilea atxikitu dira gaur gero jendarteko zenbait arlo eta autobusak antolatu dira Euskal Herri osotik. Eskertu nahi ditugu ondarreko hilabete hauetan deialdiarekin bat egiteko lanean ibili diren eragile guztiak. Aldi berean, animatu nahi ditugu orain arte beren atxikimendua eta babesa erakusteko aukera izan ez duten eragileak, otsailaren 1 bitarte deialdiarekin bat egiten dutera publikoki adieraztera. Lurraren defentsan kriminalizaziorik ez. Aroztegiako 7 auziperatuendako elkartasuna, Aroztegia gelditu. Bai, azkenean talde kriminal bezala izendatze horrek Aroztegiko kanpaldian pasatu zena, bai uste dugu sortuko duela gainera ez bakarrik desproportzionalitate bat auzi zehatzontan, baina baita ere herri mugimendu osoan dako arrisku badela aurrekari penal bat sortzen alduelako Nafarro mailan eta gero gainontzekora zabaltzen aldena, eta hortaz garrantzitsua iduritzen zaigu herri mugimenduak bere osotasunean ere honei erantzuteko prestutasuna erakustea. Kontrako mendeko gisa hartzen zuen. Bai, noski. Azkenean bide judiziala izan da urtez urte Aroztegiko makroproiektuan kontrako borroka gelditzeko erabili izan den tresna gogorrenetako bat, eta hau bertze kasu bat da, eta igual inoiz baino gogorrago jo nahi izan duena enpresak, eta noski, bere momentuan izan zen garaipen txikioi merkatrako ez den mezu hori zabaltzeko ere erabili nahi dutena.